honetan Bastida eskolako bilakaera edo eraberritze prozesu hori hurbiletik jarraitzeko aukera izan dut, eta iruditzen zait bertako hezkuntza komunitate osoak izugarrizko inplikazio izan duela, ez? Langileek eta familiek izan duten inplikazioa ezinbestekoa izan da proiektu pedagogiko zoragarri hau aurrera eramateko, ez? Benetan kalitateko hezkuntza proiektua da, herriari lotua, komunitateari lotua, Bastidari lotua, eta nik uste dut oso aukera polita dela Bastidako herri eskola. Eskola publiko guztiak eraberritze prozesu eder batean ari dira, eta nik uste dut Bastidako eskolak hartu duen bidea eta beste eskola publiko asko hartu duten bidea dela jarraitu beharrekoa, bai, komunitateari lotutakoa hurbileko hezkuntza inklusiboa eta anitza den proiektuak, ez? Baina uste dut baduela Bastidako eskolak xarma berezi bat, eta horregatik nik aukera izango bat nire semea, nire alaba bertan matrikulatzeko ez nuke inongo zalantzarik izango, ez? Uste dut nire aukera Bastidako herri eskola, Bastidako eskola publikoa izango litzatekeela zalantzarik gabe.